Istripu bat gertatu da A625 errepidean. Auto batek bide bazterrean matxuratuta zegoen beste batekin talka egin du. Zorionez, ez da inor zauritu. Matxuratutako ibilgailuan zijoazenak espaitzeuden artean autobarruan. Istripu honek ez zuen biktimarik eragin, baina maiz, atzetik datorren beste ibilgailu batek harrapatzen ditu errepidean izandako matxura edo istripu baten ondorioz bertan gelditu behar izan duten bidaiariak. Bai matxura bat, bai trafiko istripu bat gertatu zaielako, denok ikusi ditugu noizbait pertsona bat edo batzuk bide bazterrean. Halako egoeretan, gainera, trafikoari baino autoaren matxurari adi egoten dira bidaiariak, edo errepideko laguntza zerbitzuarekin hitz egiten edota istripu zaurituei laguntzen. Baina badira egoera gehiago ere oinezkoak eta ibilgailuak errepidean elkartzen dituztenak. Jende askori gustatzen zaio korrika egitea, sasoi honean egoteko edo besterik gabe ibiltzea. Ohitura horiek direlata, ibilgailuek oinezko asko harrapatzen dituzte Euskadin. Izan ere, gure herrian asko murriztu dira trafiko istripuak, baina ez ordea oinezkoen harrapaketak. Horixe da biktima gehien eragiten dituen trafiko arazoetako bat. Beraz eraman itzazu beti jantzi islatzaile bat eta arrisku triangeluak ibilgailuan. Matxura bat baldin baduzu, ipini jantzi islatzailea eta jarri arrisku triangeluak besteak geldi dagoen ibilgailua zohartarazteko. Errepideko laguntza zerbitzuari deitu behar izan ezkero, urrundu bidetik eta deitu. Ibilgailu bat gidatzen zoazelarik bide bazterrean geldi dagoen beste bat ikusten baduzu, murriztu abiadura. Errepide batetik korrika egiten duzunean, ibili beti ezkerretik eta eraman arropa islatzaileak. Ibiltzera irteten zarenean ere, eramazu txaleko islatzaile bat jantzita. Hobeto ikusiko zaituzte. Seguruagoa data, zuretzat eta zure ingurukoentzat.